Goitia, Nordan eri Goitia! Ni. Mugi azkar! Zain dauzkabu eta! Hane, ondo zare, zein dutzue? Galdera pila bat indozte. Zaten gana zorgina gala, amaiak zorgindin gaitzula, eta horregaitxi gala imuniak. Nik zorgindu? Ezin joan hori sinistuko, Hane. Eta orduan zebazga kontagi hau. Hane, aspaldi ez gerte maserritxik. Eta virusa ze? Ze virus? Xaxau virusa? Beste virus bat dena gara behar betan. Eta ze gexia zoatu orduan? Aber zebazgan kontagi hau. Aber zapatutan zeitzen dugun. Zapatutan zeitzen dugun? Zinore zei bezango, ezta? Aber, afterra mo, kentzen dozkuen guri. Abia, ma, Maria ez esan hori. Maria Etxeberria, zure txanda! Esango didazu zergatik ezareten kutsatu. Inguruan, kutsadura asko dago, baina egiz esan da ez dakiz ezaren galdetz. Niri txorakeriarik ez esan. Ondo dakizu zertaz hitz egiten dudan. Zer egiten duzute larun batetan? Zapatutan? Ba, gizonak atxeteko obretara juntzianetik lanera, ba, zapaturo baserrixetan elkartzen gara gure kontua kontatzeko. Zer egiten duzue larun batetan? Ba, asko gustatzen jau musiki entzutia, dantza itxia, eta goizeko ordu txikisak arte zu inguruan egoten ga berba itxen. Beraz, zorginak zarete. Zelan zorginak? Gu baserri txarraga, eta ez dugu zorginik ezagutzen. Orduan, zergatik ezarete kutsatu virusarekin. Jo, bazakit. Egun guztia egoten ga erretzen, eraten, jaten, hori bai beren eurrixan. Urrengo eguneko bisamonia beste gauza bat izaten da. Bisamonia zer? Ba hori, zela uste zu egoten gala hainbeste eran eta erreta gero ba. Beraz, larun batetan elkartzen zarete, jan, edan, eta zuan inguruan dantza egiteko. Eta ez duzue, kutsaturik izan. Argi dago, zorginak zarete. Bestela, zertarako elkartzen zarete. Sputnikek eskatu dozku, eta juerga on bat botatzean truke, bizitza luzio bat ez disfrutatzeko aukeria ematen dozku. Zer eskatzen dizuete? Zapaturitzen duguna, akelarre bat. Beraz, hori eginda ez gara kutsatuko. Ikusi nahi dut. Ez dugu nahi beste olaturik, zapato juerga on bat baino. Ez dugu nahi beste olaturik, zapato juerga on bat baino. Ez dugu nahi beste olaturik, zapato juerga on bat baino. Ez dugu nahi beste olaturik, zapato juerga on bat baino. Ah, Sputnik! Eskerrak amets bat izan den, baina bazpa Putinekin hitz egin behar dut.